Kaixo, lehen komentatu dugun bezala, orain gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin gaude. Kaixo, zer buz? Ongi eta zuek? Oso, ongi baita ere. Bueno, aspaldiz ginela ikusten. Bai, elkarrekin ez, behintzat. Eta, bueno, jarraipena egingo dugu hildakoen monumentoaren gaiari, ez? Laugarren saioa izango da. Laugarren saioa izango da, hau, eta azkena. Gogoratzeko pixka bat, aurrekoetan, lehenengo bietan, lehendabiziko bietan ikusi genuen, eraikitzearen gora berak, nola eraiki zuen, nork bultzatu zuen, ideia nondik sortu zuen, eta hori guztia, ez? Hirugarrenean, irudiak ikusi genituen, bobedako irudia, oso handia da, oso zabala eta irudi asko daude, eta laugarren honetan, barnealde guztia, barnealde osoa, ez? Eraikina ez da oso handia, baina barnealdea interesgarria da, ez? Horren, barnealdea dago, edo monumentoa bera, badago bizatitan banatuta. Bata dago lurra zaletik goiti, baina lurrazpitik ere badago zati bat, eta da kripta. Ikusten dena, kanpotik ikusten dena da monumentua, baina goiko partea bakarrik, ez? Orduan, esaten da solairu noblea, el piso noble, esaten da. Eta da basilika. Basilika goikoa eta kripta beikoa. Orduan, basilika, eliza itxura dauka, gurutze grekoaren planta, hau da, dago banatuta, lau besotan, lau beso berdinak gainera. Baina gurutze hori dago sartuta oktogono baten barruan. Orduan, badaude, oktogono horretako lau alde dira lau muturrak, gurutzaren lau muturrak, eta beste lauak dira tartekoak. Osa, goitik ikusita da gurutze bat, ez? Goitik ikusita da gurutze bat, baina hemen oktogono bat. Taka inguruan, oktogono bat. Orduan, alde bat, beste alde bat, beste alde bat, beste lau, eta gero beste lau aldekoak. Aldeen, besoen artekoak dira. Eta oktogonoa zergatik, gurutzea, jainkoaren gatik izango da, ez? Pues, klar, gurutzea, planta egokiena, irudi egokiena izango zen hexagono. Baina hexagono batean gurutze bat ezin da sartu. Eta oktogono batean bai. Eta orduan horregatik izan zen seguruenik, hori arkitektoek badakite, baina... Eta horrela, badaude nolabait esateko lau alde nagusiak, lau aldeak, hori nagusiak dira, gurutzaren lau besoak, eta tartekoak bigarren mailakoak. Orduan, badaude nolabait esateko 8 utxune, 8 giro diferente egiteko. Diferente izango zen bat nagusiena, orain komentatuko du pixka bat, bi aldeko, atzeko bat, eta tartekoak, lau tartekoak, hori baliokideak nolabait esateko. Orduan, jartzeko, nolabait esateko, 8 kapera diferente, edo 8 aldare diferente. Bakoitza bere osagaiekin, erretaulak edo, gero ikusiko dugu hori izan zela, lehenengo ideia, baina azkenean gehiena bertan bera utzi behar izan zen. Komentatuko dugu hori guzia, ez? Orduan, imaginatuko dugu sartzen garela ate nagusitik. Nagusia da, Carlos Hirugarrena etorbidearen aldera ematen duena, ez? Orduan, sartuko bagina han, problema da ezin dela bizitatu. Orduan, imaginatu behar dugu argazkiekin eta hori guztia, imaginatu, ez? Sartuko bagina ate nagusitik, aurrez aurre ikusiko genuke aldare nagusia. Han izango zen aldare nagusia, ez oso handia. Izango zen, sartuko ginen beso batetik, eta zeharkatuta beste aldean izango zen aldarea. Eta dago, gaur egun ez dakit dagoen edo, ez, gaur egun ja ez dago. Baina, erdian, zulo handi bat. Putzu antzeko zulo handi bat, baranda batez inguratuta.
Osea, ezin zara sartu, ezin zen, gaur egun zulo hori tapatu da, estali da. Baina ezin zen pasatu zuzenean aldareraino, baizik eta zeharka, zuloa inguratuz. Zulo horrek komunikatzen zuen goiko aldea eta kripta, beiko aldea. Osea, goitik ikusiteken ezea beiko aldea. Eta ideia hori ez da jatorrizkoa, ez da originala, hori kopiatuta dago. Hori da osatu zen, eraikin famatuena da Napoleonen hilobia, Les Invalides, Parisen, Les Invalides, ez? Eta horren itxura da berdina. Kopiatu dute. Kopiatu zuten, bai. Askoz ere txikiagoa, hemengoa askoz ere txikiagoa, bestea da itzela, ez? Orduan, Napoleonen hilobian zer dago? Dago eliza, goian, behian kripta, zulotik ikusi ahal izatekoa, eta kriptan erdi-erdian Napoleonen hilobia. Osea, goitik ikus daiteke hilobia, eta solemne eta pompa osoz, ez? Eta hemen, zein zen ideia, behian jartzea beste hilobi bat, baina mola generalarena izan zen, hori zen ideia, ez? Eta hala egin zen, azkenean. Bueno, orduan, aurrean aldarea izango zen. Nolako aldarea zen edo nolako ingurua zen hori, ez? Aldarea marmolez egina zegoen. Eta hiru zatitan banatuta. Maila edo aldarea bera, gero sagrarioa, gero ostiak eta gordetzeko, eta erakustokia. Erakustokia da, gaztelaniaz esaten da, la custodia, korpus eguneko, bestaberri eguneko prozesioan ateratzen dena, balio baten azpian eta hola, hori paratzeko, tokia. Zen olako templete txiki bat, zutabez, apainduta, teilatu antzeko batekin, eta han egoteko. Aurretik, aldare horren aurretik, brontzezko baranda, marmolezko zutabez eutxirik, eta bitoki sermoia egiteko. Baranda hori zen zuloaren barandaren antzekoa, oso dotorea, oso ona, zura oso ona, eta marmol ere bai oso ona. Gaur egun hori guztia desagertuta dago, desagertu da, eta ni behintzat ez dakit non dagoen, baldin badago, egon badago, non baiten. Gero, horren guztiaren atzean, ja horman, kanpoko horman, beiratea, bidriera bat. Eta bidriera hori, beirate hori, oraindik ikus daiteke, ikus ziteken, beirate hori hautsita sortatu zen, gero ikusiko dugu zergatik. Orain, atzeko parkean jartzen baldin bazara, gibelaldea ikusita, han agertzen da beirate hori. Da, olako leio handi bat, eta printzipioan kristala beira izango zen. Orain tapatuta dago, estalita dago, apurtu zutelako, beirari hori. Beiratea zen nola nahikoa, bazen kalitatzezkoa. Egilea Franz Mayer-Rische Konjustalhastal izenekoa, aleman batek. Bere garaian oso famatua, bere garaia zen, 40. hamarkadan, joan den mendeko 40. hamarkadan edo da, nahiko garestia, eta ze irudiak ziren. Badago, goitik bera, bizatitan banatuta, eta goian rosetoi, edo arroza moduko bat. Pardon, bi aldeetan, baziren, Ama Virginia Dolutsua, Virgen Dolorosa, eta Don Ibane, San Juan, Buruezurtegi edo Kalbarioan Jesukristoren gurutzearen ondoan agertzen diren, beti agertzen diren bi personajeak. Bere ama eta San Juan. Eta goiko aldean, arroza itxuraz, Aita eta Espiritu Santua irudikatuta, eta lau evangelariak. Lauzatitan, lau evangelariak.
Orduan, zein falta da? Falta da Jesus personajea, ez? Zergatik? Pues, irudi nagusiena izango zelako. Eta izango zen irudi aparteko bat. Gurutze handi bat, 3 metrotakoa, eta irudiarekin. Jesukristoren irudiarekin, aldarea eta beiratearen artean. Osa, hori ja ez dago? Hori guztia ez dago. Ja ez dago deus. Eta non dago, ze hain handia izan pues, da? Aldarea eta hori guztia, marmola eta zura eta hori guztia desagertuta. Beiraria txuntxituta. Bakarrik goiko aldea mantentzen da. Babestuta da gau kanputi, baina barrutik ikus daiteke oraindik. Baina bi aldeak txuntxituta. Badaude bi tabloi, bi ohol, tapatzeko, besterik gabe, lehioa estaltzeko. Eta gero, ja ikusiko dugu gurutzea momentu honetan, nik galdetu dut eta harakatu dut pixka bat, eta dago besoak moztuta, bilduta, azpiko aldean, kriptan, baina ez kriptan. Baizik eta ondoko pasillo batean, anuntzia. Orduan, bai, arras baztertuta, nik gogoan daukat txikian nintzenean, ikustea edo gaztetxoa. Ondoko parrokian egon zela, baina gaur egun ja ez dago. Eta orduan galdetu nuen, eta ez hori dago pasillo batean, lurpean dago, ez? Utzia. Horrela egon dago duela urte asko. Orduan, hor badago ezetasuna, badaude ontxoak eta, nola egongo den, ez? Baina, diruinez, egon badago, hori bai, gainerako guzia ez, gainerako guzia desagertuta. Beireria, komentatu duguna ez, Juan den mendearen 60ko hamarkadan harrika zuntzitu zuten eta ja ezen konpondu. Eta orain, goiko aldea barrutik oihalez estalita dago, eta hori, bi ohol jarri dituzte zuloa tapatzeko. Orduan, hori izango zen barren aldea, ez? Justo sartu eta barren aldean. Zirkulan edo oktogonoaren inguruan, baziren beste aldare batzuk, ez? Ideia zen beste aldare batzuk jartzea. Lau izango ziren nagusi, eta ideia zen Nafarroako 4 santuen irudiak kokatzeko. Nik ez dut aurkitu ze santu ziren horiek, izango ziren horiek. Baina ni pentsatzen du San Francisco Javier izango zela, patroia, gero San Fermin, San Saturnino eta San Honesto. Pentsatzen dut izan zen San Saturninoren aurrekoa. Orduan, San Saturnino eta San Honesto badaude San Zernin Elizaren portalean, kanpoan agertzen dira bi estatua, eta haiek dira biak. Orduan, pentsatzen dut, baina ez dakit, ezin dut ziurtatu hori. Erdian esan dugu zulo handi bat, borobila, kripta ikusi ahal izateko, eta ate nagusitik sartu eta bi aldetara beste bi aldare. Bi kapera, txiki, nahiko txikiak, ez oso txikiak, baina txikiak, eta ideia zen batean Ama Birjina errukineren irudia kokatu, eta bestea nik ez dut aurkitu ezer, berririk ez. Dirudienez, utxik nahi zutenerako, ez, jartzeko. Eta Ama Birjina errukine horren irudia bai egin zela, hori bai egin zela, eta gero ikusiko dugu pixka bat historiotzoa, bere historiotzoa, ez. Zer gertatu zen? Asmoa zen monumentu hori egitea bakarrik, eskaintzea bakarrik gerran hildakoei, bakarrik horiei, eta alde batekoei bakarrik, ez errepublika aldekoei. Orduan, horiei deitzen omen zaie botozko santutegiak, templos votivos, erderaz, esaten da.
Eta orduan, botozko, oroimenezko zera baldin bada, olako eliza edo elizantzekoa, orduan irudi bakarra jarri daiteke eta da Jesukristo. Kito. Orduan, ez San Fermin, ez beste santuak, ez Ama Virginia, ez errez. Orduan, horitzen, dirudienez, ez erabaki ofiziala. Baina, inguruko erabaki batzu baziren, karlistak baziren, eta horiek, orduan, ideia eta iritziak oso bestelakoak ziren. Eta orduan, haien artean goraberak eta eztabaidak gertatu ziren. Bai, kontua ezen hain argia izan. Denok batera, denok ados, keba, ez. Eztabaida sutsuak batzutan. Eta noren artean ziren eztabaidak? Karlistak alde batetikan, falangistak beste alde batetikan. Jendearen artean, ez? Eta jendea hor ikusten bestetik. Herria nolabait aparte. Diputazioak erabaki zuen, eta Eliza ere bai. Baziren hor hainbat alde, ez? Eliza alde batetikan, diputazioa beste alde batetikan, nolabait erakundeak, baina gero, beste erakunde batzuk, karlistak, falangistak, eta olakoak. Eta herriko jendea, jartzen baldin badute San Fermin, ongi ez bat dute jartzen, berdin dio, azkenean, ez? Baina, erakundetan, ideia ziren oso ongi eutxitak, eta oso ongi defendatuta gainera. Baina, hor geratu zen kontua. Barneko hormetan, barnealdeko, horma horietan, agertzen ziren, eta agertzen dira, daude. Marmolezko plakak Nafar hildakoen izenekin, eta zenbat izen dira? 4.653 izen badaude. Gaur egun plaka horiek guztiak estalita daude. Ez dira zuntzitu, baina daude tapatuta. Oialez, nik uste dut, oholez edo estalita daudela, ez? Pentsatu behar dugu, hori guztia desakralizatu ondoren, printzipio zen Elizarena, hori guztia Elizarena. Elizak ezin zuen mantendu olako eraikin handia eta batez ere goraberatsua. Eta orain norena da? Eta orain, hori aurrekoetan ikusi genuen, orain da, ez da Nafar gobernukoa, da udalarena, baina goiko aldea. Solairu noblea, nolabait esateko, ikusten dira. Baina kripta da Elizarena. Ordan bi jabe. Egia da. Ordan bi jabe izani gaizki moldatu azkenean. Nor arduratuko zen zertaz, nor beste zertaz, eta hor dago, ez? Gaztelaniaz esaten den bezala, ez? La casa sin barrek azkenean. Orduan, 4.653 izen daude. Baina horiek guztiak, matxinatuen aldekoak. Errepublikarrak ez. Eta gainera, izan behar ziren, hori zen erabakia, gerran hildakoak. Frontean. Ez atzean edo hirietan edo Iruñan, ez, frontean bakarrik. Horan, hildako gehiago izan ziren, eta errepublika zaleak izan ziren gehiago ere bai. Baina frontean hildako errepublikar nafarrak, gutxi gora beha, hori agertzen da, 160. Hordan, berez, egon beharrekoak, izenak egon beharrekoak izango ziren, 160 gehiago, eusten baldin badiogu erabaki horri. Hori oso ez dagarria ere bai. Ez bakarrik, zergatik bakarrik frontean hildakoak eta ez afusilatuak eta hor dago eztabaida handia, ez? Baina, dagoena da hori. Izen horiek dira frontean hildakoak eta matxinatuen aldekoak, besterik ez. Komentatu dugun bezala, irudi bakarra da, Jesukristo hori jarri zutela 1958an, 3 metro altueraz dauka, handia.
Eta suediar pinu zurezko gurutzea. Osea, zura nahiko ona zen ere bai. Gero aldatu zen. Hori ondatu, geratu baldin bazen han bazter batean utzia, ondatu zen. Eta jarri zuten beste bat. Irudia ere hasi zen ondatzen. Eta orduan, hori, norrez arduratu, etorri zen emakume bat, behin, halako batean, barniz batekin, eta ban zen plis, plas, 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 holako barnizada batzuk, eta geratu zen, total, ondatuta dago. Osea, lehengo itxura, ja ez dauka, ez omen dauka, nik ere ez dut ikusi, bazter batean omen dago. Baina, azkenean, borondate honez, baina ondatu zuten gehiago. Historian barna, bitan izan da zahar berritua gurutze hori eta irudia. Eta orduan hori, gaurko gurutzea ez da jatorrizkoa, eta gaur egun nola dagoen, auskalo, bazterra batean omen dago eta listo. Orduan, basilika, halako batean, urteetan barna, desakralizatu egin zuten, goiko aldea desakralizatu, eta hori udalaren hemenpean geratu zen, ardurapean nolabait esateko. Eta egin zuten, bihurtu zuten erakusta aretoa, sala de exposiciones. Baina gaur egun ez da erabiltzen. Erakusta aretoa bihurtu zutenean, zer egin zuten, simbolo guziak, ikur guziak, izen guziak, estali, tapatu. Batzuk kendu, baina gainerako guziak tapatu. Eta bobedan dauden irudiak ere bai, tapatu. Han daude, baina, orain proiektuan eta memoria historikoaren legearen arabera hori ere tapatu beharko ziren. Ez dakit zer egingo duten azkenean. Hor badago ere bai, ez da bai da, gaur egun. Nork egin zuen irudi handi hori? Juan Atsuara. Juan Atsuara zen irudigile bat, eskultore bat, Valentziakoa, eta oso ona, garai hartan oso ona. Akademia kidea, Academia de las Bellas Artes de San Fernando, horretan kidea izan zen. Gogoratu behar dugu, Victor Eusa, arkitektoa, Jose Jarnoz, arkitektoa ere bai, bien artean egin zuten monumentua. Hau, eta pintorea, Stolz, aurreko egunean ikusi genuena, lauak akademikoa zirela, oso jende ona, kalitatea, handiko jendea zen, ez? Honen historia ere bai, pixka bat desbideratuz pixka bat, honen historia oso bitxia da. Juan Atsuara hau zen katoliko, baina errepublika zalea. Matxinadan agertu zen errepublikaren alde. Ez oso zutsua, ezen oso borrokalaria, baina bai zalea. Kontua da, Republika garaian, batez ere eta gerra garaian, gauzaia nahaztu ziren erabat, ez? Orduan, artelan asko, Madrilen, kolokan izan ziren, batzutan lapurtu, beste batzutan tokiz aldatu, eraman, eta hau ibili zen, hartu zuen kargu bat, babesteko. El Prado, Museo del Prado eta hori guztia, babesteko. Eta horren aldera egin zuen oso lan handia. Babestu zituen, ahal zituen guzia, eta ari esker salbatu ziren asko, ez? Baina, matxinatuek gainditu zutenean, hau izan zen, baztertuta ez, erreprimituta, depuratuta. Kontua da, oso artista ona zela, ez? Eta azkenean, errekonozitu zuten berriz, onartu zuten berriz, zen katedratikoa, Escuela de Bellas Artesen katedraduna, kendu zioten postua, baina gero bueltatu eman zioten berreskuratu zuen, ez? Eta orduan, testu inguru horretan, heldu zitzaion enkargu hau, irudi hau egitea, eta egin zuen. Garestia izan zen,
abestia, oso ona baita, ez? Eta errepublikanoa izan da, onartu zuen honetan parte hartzea? Ez, errepublikanoa zera kanporatuta ziren guziak. Osea, behin gerra zibila gaindituta, errepublikano guziak, erbestera. Baina esan duzu, errepublika zalea zela, ez? Bai. Eta onartu zuen, ez dakit beste aldeko zerbait egitea? Ez, hori izan zen gero. Bale. Hori guzia da gerraren ondoren. Monumentu hau egin zen gerraren ondoren. Osa, ideia zen 40tik aurrera. 40an hasi zen pixka bat. Orduan, klaro, Errepublika Zaleak eta erbestean. Orduan, nolabait, bere irudia, bere persona garbitu zuen horrekin, ez? Lan asko egin zituen gero, Lan asko egin zituen Espainia osoan, gizon honek. Eta gero, bigarren irudia, bigarren irudia, honetarakoa izan zen Ama Birjina Errukine. Haundia da ere bai, 2 metro, da Ama Birjina eta Jesus hilda bere besoetan, ez? La Pieta antzekoa, La Pieta, Italiako La Pieta antzekoa, irudia eta antzekoa, ez? Klau, irudia, eszena da 2 metro alturakoa. Baina irudiak zutik jarrita, eserita eta txanda eta hola, zutik jarrita 3 metro. Osea, sekulakoa ere bai, ez? Zurezkoa, irudia da zurezkoa, eta honetan interesa handia jarri zuten, batez ere karlistek eta hola, diputazioak ere bai, baina zergatik, ez bakarrik irudikatzeko, ez bakarrik edo simbolizatzeko, ez, monumentuan bakarrik hildakoak, baizik eta haien amak, arrebak eta emazteak eta hori guztiak ere bai irudikatzea. Eta horregatik Ama Birjina, ez? Kontua da, hau izan zen oso gora beratzua, eta hemen kontatzea izango zen oso luzea ere bai. Printzipioz, ideia zen jartzea han. Gero, esan zuten, ezin da, bakarrik Kristoren irudia, baina ez ama, ez Deus. Horan pesatu zuten, prozesioetan ateratzeko, eta eraiki zioten, holako, handa, edo paso bezala, zera Aste Santuko paso bat bezala, eramateko. Ideia zen hori, Ostegun Santuaren prozesioan ateratzeko. Baina, gero etorri zen, prozesio horretaz arduratzen den Hermandad de la Pasión, eta haiek esan zuten, ez. Hori, gure irudiak bai, baina hau ez. Ez da tor bat, ez du zer ikusirik, bueno, haien arrazoiak, ez? Eta sekulan zen atera. Kontua da, geratu zen, holako hol baten gainean gurpilekin, eta jarri zuten, eta jarrita dago. Parrokian, ondoko parrokian, Kristo Rei parrokian, monumentuan atxekituta dago, eta han dago, aldare nagusiaren ondo batean, alde batean, erdi utxita ere bai, ematen du, ez du ematen, ez dator bat gainerako guziarekin, nonbait mantentzeko, han utzi dute nola baita esateko, ez? Eta mantentzen da. Eta mantentzen da, bai. Zaintzen dute eta garbitzen dute eta hori guztia. Baina, klar, parrokia horretan badago, irudi bakarra itzela da Kristo erregea, ez? Sekulako estatua, eta gero ondoan dago beste hau, askoz ere txikiagoa, 3 metro, nonbait, askoz ere txikiagoa, bestea dena da harrizkoa eta zementozkoa, eta da batean zurezko bat, zurezko irudi bat, marroia, besteak argiak, guztiak, eta orduan ez dator bat. No pega. No pega. Baina, han dago, eta bueno, pues han dago. Hortik, bai, komentario bat, horren arira, zuk aipatu duzun ari horretara, eta parrokian, badago altare nagusiaren gainean, irudi hori, itzela, Jesus, ez da Jesucristo, da Jesus, eta askotan esan da bere jarrera dela fascista. Ze dago, beso altzatuta,
eta ematen du agur fascista egiten ari dela. Eta horregatik esaten dut, memoria historikoaren legaren arabera hori kemendu beharko zen, horren kontra, legaren kontra dagoelako, baina ez dago, baina ez da, keinua ez da fascista, baizik eta zera urak, itsasoa baretzeko moduan, cuando alduko ibili zen uraren gainetik, ibili zen, milagro batean, pues hori dago. Eta beste eskua dago horrela aurrera begira, eroria, baina horrela begira. Pixka bat, bigarren begirada bat botata, argita garbi dago, ez dela agur fascista. Baina ematen du, lehenengo batean, ematen du agur fascista egiten duela, ez? Horren argazki ez daukagu, ez? Ez dugu, ez, baina ikus daiteke, hori, saiatu naiz bakarrik jartzen lehengo argazkiak, baina hor sartzen baldin bazara parrokian ikusten duzu, pon, han dagoela. Eta ikus daiteke oso ongi. Orduan, bueltatuko gara, orain kriptan, beraz, lur azpian dagoen eremua, gelak eta historiak, ez? Orduan, kripta hori, da borobila ere bai, zutabez, eutxita, eta zabaian, zulo handia, komentatu dugun zulo handia, gaur egun tapatuta, estalita dagoena. Han, egokitu ziren 7 hilobi, eta lehendabiziko idea zen hori, eta hori egin zen, 7 hilobi. Baina 8 gorpu, 8 ertzitako, gero ikusiko dugu zergatik. Badago, nagusiena mola generalaren erdian dagoena, hori da. Gero, Sanjurjo, ere bai, mola izan zen matxinadaren zuzendaria, el director, esaten zitzaion. Baina bestea, Sanjurjo generala zen nolabait bultzatzailea edo ideologista, orduan nagusia zen, nagusiago, gainera zaharragoa zen. Biak hil ziren istripuz, hegazkinez istripuz. Kasualitatea, baina Franco hori oso ongi etorri zitzaion, gainetik kentzea bi irudi horiek, bi persona horiek, ez? Baina, kontua da, horren ondoren ja Franco nagusitu zen, ez? Orduan, Sanjurjo dago toki preferente batean, toki nagusi batean ere bai, ez? Buruan. Eta gero, badaude beste bost, hilobi, beste bost hilobi, Nafarroako merindade bakoitzeko bat. Jakina, falta da Baxe Nafarra. Baxe Nafarra, ez zen Nafarra, Frantzia. Eta orduan, bost hilobi horietan daude gorpu bana, baina batean bi gorpu, batera. Orduan, bueltatuz pixka bat, Sanjurjo, gorpua zegoen katedralean ehortzita. Eta orduan, handik ekarri zuten monumentora. Hori izan zen 60. hamarkadaren hasieran, los años 60. Beraz, ez da hainbeste, ez? Eta mola, aldiz, zegoen ehortzita Ilerrian, Iruñeko Ilerrian. Eta ja, aurrekoan komentatu genuen, ehortzita egon zela, egon zen tokia dagoela justo Rodríguez Medel komandantearen hilobiaren aurrean dagoela. Eta Rodríguez Medel, batzuk historialariek badakite oso ongi, izan zen lehendabiziko hildako, zen Guardia Zibilaren komandantea Iruñean, eta izan zen lehendabiziko hildakoa altxamenduaren momentuan. Urtzailaren 19an, bertan, hil zuten. Gainera, eta bola zen burua, gainera, altzatuen burua. Orduan, nolabait etxaila ziren, laguna ziren hasiera batean, ze, birak militarrak eta kointzitu ziren akademian. Adinez antzekoak ziren, Rodríguez Medel urte bete gazteago, beste baino,
baina koinzitu ziren, elkarre ezagutzu zuten, baina azkenean etsaiak izan ziren, ez? Baina hilezkero ere bai berriz elkartuak egon ziren. Bueno, total, mola ekarri zuten, atera zuten handik, eta sartu zuten bere hilobian, ez? Monumentuan. Eta beste sei hildakoak, zein zira? Pues soldaduak, voluntarioak, principios voluntarioak. Eta hemen txuleta irakurriko dut, baina dira horrela al azar edo... Bai, hautatu zituzten, uste dut, 36 bat hildakoen artean, eta haien hautatu zuten 6. Merindade bakoitzeko bat, hori bai. Eta orduan, inskripzioan eta agertzen zena zen, eta izenak, Jaime Munarriz Eskondrillas, kaskantekoa, Tuterako merindadearen partetikan eotzi zuten bertan. Eta epitafioan, jartzen du idazkian, fue el primero en dar su vida. Nolabait, hil zuten gerran lehenengoa. Gero, Joaquin Sota Garaioa, Tafailakoa, ordan, hango merindadearen partetik, ez? Tafaiako merindadearen partetik, eta hori gazteena zen, 15 urte. 15 urtekin gerran ja hil zuten. Eta epitafioa, hilizkribua, murió cuando empezaba a vivir. Hori guztia tapatuta edo desegina dago, hauek guztiak, gauratu behar dugu, duela, hogeita batgarren emendean, kendu zirela handik eta familiakoek eraman zuten, bakoitza berea eraman zuten. Beste bat, Severiano Arregi Olalkiaga, Garesekoa, eta Iruñeko merindadearen partetikan. Eta hori izan zen zaharrena, 62 urte. 62 urtekin, gerrara ere bai. Eta epitafioa, venció a la edad con su espíritu, jartzen zuen, bere hilobian. Gero, Pedro Martínez Txasko, hori zen apeza. Oteiza, Lizarrako merindadekoa, eta epitafio, iba armado con la cruz. Bai, baina gerran, fusila ere segurenik eraman zuten. Eta Joaquin, eta, auskalo, diotnik, eta Joaquin eta Dimas Aznar Zozaia. Hori ziren anaiak, biak anaiak ziren. Eta hauek dira elkarrekin... Elkarrekin sartu zituztenak, bai. Eta Xavier Herrikoak ziren. Xavier Herrikoak eta Agoizangozako merindadekoak, ez? Eta bitxia da, bi anaiak, omen ziren bata errekete bezala, eta bestea falangista bezala. Diferenteak. Eta epitafioa zen, hermanos en vida y en muerte, jartzen zuen. Total, hori guztiak, eta Sanjurjo eta Mola, hori guztiak, eraman zituzten, bere familiakoak eraman zituzten, bere momentuan, eta ez dago, deus, ez dago handik, olakorik ez dago deus. Eta gero, eremu hori guztia, komentatu dugu, Elizaren ardurapean dagoela. Ordan, Elizak nolabai zesio bat utzi egin zion erakunde bati, Hermandad de Caballeros Voluntarios de la Cruz izenekoa. Eta horiek arduratzen ziren pixka bat, mantentzeaz, nolabait txukuntzeaz, eta hola ez. Gaur egun, zein zen ordaina, zein zen trukea, hilero egiten zutela meza bat, eta biakruziz bat, hilero, hil bakoitzaren, uste dute, 18an, haien artean, izkutuan nolabait, nahiko partikularrak, eta orduan, hori guztiak nola izan zen, altzatuen hildakoen alde, orduan memoria historikoaren legearen kontra zegoen. Eta azkenan debekatu zuten, eta nik ez dakit ja gaur egun egiten den, edo ez den egiten, edo eskutuan egiten duten, edo zer. Han ezin da sartu. Ez dago bizitaldirik, ez dago deus. Dena itxita dago. Orduan, hor dago. Mesak hilero egiten zuten, bere mesak. Eta azkeneko, bukatzeko pixka bat, zera monumentoak jaso zituen hainbat erasoaldi batzuk. 1974an bi dinamita kartutxo jarri zuten
ez zuten ez ere egin, sekulakoa da bi kartutxokin ezin da ez ere egin. Baina, hondamenak sortu ziren, ez? Gero beiratea bai harrikaz, hautsi zuten, pintadak izan ziren, azkenekoak joan den urtean, agertu zen pintatuta ere bai, monumentua. Eta azkeneko bitxikeria, inaugurazioa. Pues dirudienez, inauguratu gabe dago. Bai? Bai. Bitxia da, baina hola agertzen da, Hala balitz, izango zen, bigarren monumentua Iruñan dagoena, inauguratu gabe. Lehenengo, Foruren monumentua, ez dago inauguratuta, eta beste hau. Bueno, igual jartzen da modan. Igual jartzen da modan. Eta mendik aurrera ez da inauguratzen. Kontua da, klaro, halako batean, zeran, 1957an, diputazioak osatu zuen batzorde bat, Madrilera joateko eta eskatzeko inauguratzea. Osa, baimena, inauguratzeko. Eta han ministerioan esan zioten nola, baina inauguratu gabe dago, ez dago inauguratuta. Baina Franco ere egon zen han, eta Franco ere etorri zen 1952an. Eta zuen inauguratu. Bai, eta egon zen han, bertan. Egin zuen mitin bat, baina, klaro, esan zuen queda inaugurado este monumento, ez zuen esan. Eta gainera, bidaiaren zergatia, egun batzuk egon zen, hemen Nafarroan, zergatia zen San Francisco Xabierrekoaren urteurrena ospatzea. Eta Bidenabar egin zuen mitin bat hildakoen monumentuan. Eta badaude argazkiak eta dena. Franco eta jendea eta dena. Baina, inauguratu gabe, haiek pentsatu zuten, birudienez, Franco inauguratu zuela, baina berez, ofizialki, ez dago inauguratuta. Beste bitxikeri bat. Eta hau izan da guzia, gutxi gora bera. Bai luzea eta interesgarria. Bai luzea, gora beratzua, korapilatzua, oso korapilatuta dago. Bai, gero ere gauza batzuk geratzen dira hor jakin gabe. Jakin gabe, eskutuak, isilpean eginda, bat askotan, nola ibili zen kontua, urte asko izan dira, ez? Orain arras itxita dago, ez da inor sartzen. Aurreko egunean egin zuten bizitaldi ofizial bat, parlamentarioekin eta hola, baina jendea, nik interesa izango nuke sartzeko eta ikustikoa, nola dagoen hori. Eta, klaro, bizitzatzekotan goiko aldea, beste jabe batena da, orduan, handago kontua. Eta hortik, gaur eguneko polemika eta hori guzia. Batzuk bota behar dela arras egin, beste batzuk ez mantendu behar dela, tan dago kontua. Eta askotan historia ez da ezagutzen. Orduan, hau izan da pixka eta asmoa, ez? Historia azaldu, divulgatu pixka bat, gero jakiteko, merezi du, ez du merezi, behar da, bota behar da, mantendu behar da, hori gerokoa. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen dena. Ikusiko dugu zer gertatuko den. Eta, zuri eskerrak eman, beti bezala. Zerregatik. Gai hau ekartzeagatik eta inondo prestatzeagatik. Eta, hurrengo batean egongo gara. Kartuko gara, osoki. Ondo zen. Berdin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.